Ez, ez uste, atzea, ez. Azkenen, irutze zait nik nire joku aldatu etela, ez. Atzea eman bakarrik ez, aurren saiatzen ezela rematatzen, da, eta, bueno, josa daukezunen atzen, ba, gauza errezagoa da, ez. Baina, bueno, dudik gabe, gure arma hoixe da, eta bueno, aurrena kargatu inbarko dugu, ez. Gero hueko kirikitakon, ba, bueno, rematau, eta bueno, aldala, ba, elezkano behare, ba, eskubia bilatu. Gehien gustatzen zaidana jokatzeko eta Gasteizkoa dela, eta bueno, gero ere badaude frontoi pilo bat, bueno, partido onak, txarrak egiten dituzunak, eta bueno, Bilbokoa ber espero dute igandean partido ona egitea frontoi honetan, eta bueno, a ber, gero partido ondoren esango izut, ez? Posik, ez? Azkenean nik uste dut ba holango final bat jokatuteko aukera izitea gauza handi betala, eta bueno, badakigu oso partidu zaila aukingo gule, baina bueno, uste dut ondo iristen garela, lesinoak errespetetan dabiz eta eskatu aldugun gauza bakarra hori da eta ia ba partidu bat iteko aukera dugu. Urte batzutatik ona ba igual pixka bai, ez? Onsan urten bat ba pelota azkarragoako pelota gehiago onsana, baina ba ia uste dut azkenengo parea tiro bat urtean ba pixkaneko antzekoa da bizela eta hoe. Ez dala oina aldaketa ikon.